Fernando Barrena, sortuko bozera malea, arratsaldeon. Arratsaldeon. Futbolaz ala politikaz nahiago? Futbolaz zer gutxi, politikaz pixka bat gehiago. Umore asko du, Fernando Barrenak? Saiatzen da, bai. Ez dute umorerik gabeko bizitzak ez daukala zentzu handirik, eta gainera zaila dela bizitza umorerik gabe. Gertatzen da, politikan bozera maletza egiten duzuenak, beti oso serio agertzen zaite, ez? Bai, ala beharrean. Batzutan ilobak esaten dit, zergatik agertzen zera horren serio beti telebistan, eta olakoak, baina bai, ikusten dute umorea beharrezkoa dela, baita zemat, politikan ere. Zemat urte ditu ilobak? Amar bat, bai. Amar bat. Eta ezagutuko aldu Euskal Herri Independentea, begira baldin badukazu, ze esango zenioke? Baietz, ikusiko duela eta ziurren ikuste baino lehenago. Bai, nik komentzitu denago. Eta gainean ikuste dut ez dela bakarrik autu ideologiko bat, baizik eta daukagun behar bat. Kataluniaren inbidiari badu, Fernando Barrenak? Bai, ikusten ari naizelako gizarte bat, autu bat egin duena, autu bat oso sendoa, eta ni ara noan guztietan, eta azken aldi honetan nahiko maiz agertzen izan dik, nik hori nabaritzen dut, jarrera politikoetatik haratago, eta edota independentismo ideologikotik eta historikotik haratago, gizarte oso tarazabaldu egin dela independentziaren aldeko posizio hori, eta hori garrantzi handia da, eta indar handia da. Eta Euskal Herrian ez da zabaldu hori? Nik uste dut ezetz, horrein goz ezetz. Zerratik ez? Nik uste dut egoerak desberdinak direlako, eragile politikoen apostuak desberdinak dira, egoera ekonomikoa ere bai desberdina da, eta hango independentismo eratorri bat oinarri ekonomikoa dauka, eta nik uste dut konstatazio nabarmen bat badela diferentzi hori, badela tandia. Katalunian gizartea politikaren aurretik doa? Esan genuke baietz, eta hainbat eragile sozialek markatzen du dietela alderdi politikoei eta politikariei zeintzuk diren momentu honetan egoera politikoaren mugak. Eta nik uste dut hori printzipioz xanoa dela, ona dela eta gainera laguntzen duela independentziaren helburuan. Eta Euskal Herrian? Politikaria gaurretik eta gizartea atzetik edo gizartea beste nolabide batean? Nik uste dut azkeneko garai honetan ikusten ari galera nola gizarte zibiletik sortutako hainbat eskaera eta gure esku dago nire ustez horren adibide nabaria da, hartzen dela posizio bat, Katalunian gertatu egin den bezala, posizio bat baliagarria izan daitekena alderdiei izateko. Haizue, nahi duzuen jarrera mantendu dezakezue, baina hemen herri interes bat dago eta herri interes horri begiratu behar duzu zuren posizio propiotik. Katalunian gizartea helduago ikusten duzu, Euskal Herrian ez, eta gizan du horren errua, erruaren zati bat? Bueno, ez dut uste erruak eta banatzeko momentua denik. Nik uste dute gizarte oso desberdinak dauzkagula, marko politiko desberdinak dauzkagu ere bai, eta hor tartean dago transizioak eta hemen ze marko jarri zuen eta Katalunian zein eraman zuen, kontzierto, konbenio, eskemak zerikusi handia dauka ere bai egoera politikoaren desberdintasun horretan, eta ondorioz han sentitu egiten den zera tratu txar horren aldetik, eta nik uste dute baldintzak erabate desberdinak direla. Herri ezberdinetan ematen diren egoerak konparatzea beti hona da ikasteko eta batez ere gauzak nola egin behar diren ulertzeko, baina antzekotasunak badaude ere, eta erabakitzeko eskubidearen aldarria eta beharra da nagusia, nik uste dut diferentziak sozialak eta politikoak oso handiak direla horrendik. Hitz egin dezagunetari buruz, eta bukatuta dago? Nik uste dut etaren aktivitate armatua bukatuta dagoela, zalantza izpirik ere ez dagoela, eta horrelaxe adierazi zuten 2011an, eta hori hasiera batean batzuek eta zalantzan jartzeko saiak eragin bazuten ere barkatu. Nik uste dut denborak erakutsi duela hori erabaki finkoa zela eta konprometitua. Eta gainera hortik haratago irudietan ikusten ari garen horrek guztiak ere adierazten du erabaki sendu horrek etorkizuneko proiektzioa duela desarmerako hasiera batean armen zigilatzerako ekimen bat badagoela martxan. Pixkanaka garatu beharko dena, baina nahiko genukeena ahalik eta azkarren burutzea. Baina nik uste dut benetako esan gura politikoa daukana da desarme prozesu hori bera martxan jarri izana, eta nik ere hortan ez dut inongo zalantzarik egiten. Desarmea martxan jarri izana, erabateko izateko asko falta da? Bueno, espero dezagun ezetz, nik nahiko nuke ezetz, eta esan bezala, esan gura politikoko kontua da ikustean martxan jarri egin dela,
horrek adierazten duelako borondate irmo bat, ez? Eta, bueno, faltan ikusten dugu beste alde batean ere horrelako borondateak, horrelako agerpenak ikustea, benetan bake prozesua normalizazioa helburu duen prozesu honek garapen azkarra eta arrakastatsua izan da den. Lehen izatean ez zenukezuk, ze falta da orduan edo bueno, zeren baitan dago. Bai, bueno, nik uste dut erreparatu behar zaiola nagusiki zen olako baldintzetan egiten ari den hau guztia, ez? Guztiz modu alde bakarrean, inongo segurtasunik gabea, eta alde bakar batek, kasu honetan etak, egindako hausnarketa propio baten ondorioz. Ez dago beste inongo gobernurik tartean, ez dago beste inongo hirugarrenik, verifikazio batzordea ez bada, helburu edo erabaki hori hartzera eraman duena. Eta nik uste dut horrek benetan bukaera sendo bat izan dezan, eta nazioarteko esperientziak horrela aholkatzen digu, beharrezko duela aginte gubernamentala daukan eragile baten parte hartzea. Argi eta garbi alde guztiek, zerikusia daukaten alde guztiek, egiaztatu dezaten benetan zer egiten ari den, benetan zera gertatzen ari dela esaten ari den guztia, ez gaudela eszenifikazio bat eta baizik eta erabaki politiko sendo batek dakarren zerbaitetaz, eta behintzat, segurtasuna eman diezaiela herri honetako eragile gubernamental eta politiko guztiei. Nazioarteko prozesuak ondo ezagutzen dituzuzuk, segi izan dituzulako eta hori. Bukaera zailxamarra ikusten da, ez? Ez da ikusten gobernu bat hori armak hartzeko prest, edo? Bueno, ez da ikusten gaur, esan edut, baina ez da hori ere gauza hori gertatzen den lehenengo aldia. Esan edut, gaur guztiz ezinezko eta mugi ezinezko tzat jotzen duguna bihar aldatu daiteke, eta hori ere iragan hurbilari gainera erraparatzen baldin badiogu hori hemen gertatu izan da. Ezinezko tzat jotzen dena hortik astebetera gertatzen zen. Eta nik uste dut hori ere gertatuko dela etorkizun laburrean. Ezinezko tzat edo zailtzat momentu honetan jotzen dena ikusi egingo dugu. Eta nola mugituko da hori? Bueno, nik uste dut lehenik eta behin hortan sinisten dugun guztiok konpartituaz eskema bat, baliagarri izan behar dena mugitu nahi ez duenari, bake prozesua aintzinera eman nahi ez duenari, eta inkluso atzerakako posizioetan dagoenari presio nahikoa eginez eta bere jarrera oztopatzaile hori ezinezko eginez. Eta hortarako presio politikoa eta gizarteak oro bat hartu behar duen presiozko posizio hori, baina ez dago presio politiko eta presio soziala. Jaurlaritza laguntzeko prest agertu izan da? Nahikoa egiten ari da jaurlaritza? Ez. Nahikoa ez da ezer egiten ari. Eta nik uste dute askotan salatu dugu ikusle posizioa hartu duela. Horrek oinarria dauka Jaurlaritzak Eusko Alderdi Jeltzaleak Madrilera begira daukan etengabeko posizionamendu horretan. Eta guk eskatzen diegu, mesedez, jakita San Ferminak etzi hasiko diren, burladerotik areara jeisteko, ez egoteko beti balorazioak jartzen besteok egiten dugunari, baizik eta beraiek ere iniziatiba hartzea eta gainontzeko ekin konpartitzea. Jeltzale eta Ezkerra Abertzaleen arteko harremanak? Oso oztuta, azken aldi honetan. Zergatik daude oztuta? Ba, hain zuzen horregatik, nik uste dut hasiera batean martxan jarri egin zela elkarrezketa espazio bat horretaz guztiaz hitz egiteko, baina segituan konturatu ginen oso abiapuntu ezberdinetatik abiatzen ginela. Guk lehenesten dugu ikusita Madrilek ez mugitzeko daukan posizio hori, lehenesten dugulako hemengo alderdien artean eta bestelako referente batzuen artean egin beharreko lan hori, presio bide horiek areagotzeko eta bar Madrilen aurrean, eta beraiek nire ustez oraindik ere sinisten dute Madrilen egon litekela ez dakigun zen nolako aldaketa datorren urteko hauteskundetan, eta beraz bitartean ez dela komeni Madrileko inengo alderdi handi aserratu edo presionatu. Eta horren erakusle da, etengabe Urkulluk berak alderdiarekin batera zen nolako posizio, zen nolako diskurtso egiten duten azkenekoa Madrileko jardunaldi horietan, edo inkluso adibidez abdikazio prozesu eta errege berri horren kargu hartzean eta horren aurrean alderdiak, alderdi jeltzaleak zen nolako posizioa mantendu duen. Esan digute adibidez ez dakizen nolako itun berri bat bilatu egin behar, nire ustez da,
errealitate, herri honetako errealitate politikotik guztiz at dagoen diskurtso bat, erderaz anodino xamarra, esango genuke ez. Anodino xamarra. Nazioarteko egiaztatzailekin izan duzu harremanik? Ez, azken aldi honetan ez, hemen zera Bilboko hotel hortan Carltonen, beste izen batzuk ari zitzaizkien ateratzen, horregon zirenetik ez dugu kontakturik izan, eta ez dago nobedaderik, beraz, zentzu horretan. Tira, ba, hauetxek, eguneko gaitako batzuk, Ezker Abertzaleak autokritika egin behar du, Fernando Barrena? Ezker Abertzaleak autokritika egin du, eta 2008 eta 2010 bitartean burutu zuen barne eztabaida prozesu hori autokritikan oinarritu egin zen, eta autokritika horren emaitzen ondorioztatu egin zuen estrategia berri bat, estrategia politiko eraginkor berri bat beharrezkoa zuela. Hortik aurrera, konponbide eta bizikidetzaren bilaketa helburu izan behar duen prozesu horren baitan, Ezker Abertzaleak jarraitu beharko ote duen autokritika gehiago egiten eta galdera baldin bada, nire ustez bai, eta hori egin behar du gainontzeko eragile politikoekin batera. Alegia, eragindako minaren aitortza, adibidez? Bueno, nik uste dut hemen herri honetan sektore desberdinak baliatu egin direla bortxakeria politikoaz sustatzen, edo eta hortaz profitatzen helburu eta jarrera politiko batzuei heltzeko, eta nik uste dut, testu inguru hortan egondu diren sektore guztiek autokritika egin beharra daukatela eta jakina aitortu behar dutela herri honen aurrean, azken finean gu herri honen parte bat besterik ez gara, hori horrela izan duzela iraganean, eta etorkizunean gauzak beste modu batez egin behar direla. Baina beti ere, azpimarratu nahiko nuke hori, askotan Ezker Abertzaleari egiten zaion enplazamendua delako, ez? Eta segurezki Ezker Abertzaleak eta onartzen dut parte alikuota bat izango du hortan guztian, baina ez EAJ-ak, alderdi sozialistak edo alderdi popularrak daukatena baino handiagoa. Ez handiagoa? Ez handiagoa, nik uste dut hemen konpartitua dela. Eta eskema horiek erabili direla, modu erasokorrean, defentsa modu batean ere bai, baina erabili egin direla, eta beraz, etorkizun amankomun bat eraikin nahi baldin badugu guztiok horren jakitun izan behar dugula, eta hortan hartu behar dugula oinarri etorkizunera. Euskal Herriko lau familia politiko nagusiak gaur elkartu zarete, ajurienean, Jonan Fernandezekin. Bueno, familietako ordezkari batzuk, eta gainera, azpimarratuko nuke, inongo baliorik kendu gabe ez, baina eremu ez parlamentario batean ez, ez zen parlamentuko bilera ofizial bat. Horrentzea esan nahi dazu? Ez dela ponentziaren, ponentzia bada, organo parlamentario bat, baina ez dela ponentziaren bilera bat izan, baizik eta ponentzia egin ezean dirudienez gobernutik estimatu egin da komeni zela lau talde horietako kideak biltzea hortaz hitz egiteko. Nahiko kuriosoa da ez, zergatik ez den ponentzia bera biltzen hortaz hitz egiteko eta ez horrelako bueltekin ibili behin eta berriro. Eta hori da nire ustez, benetan kezkagarria guretzako. Zerbait eman du bilerak? Ba, ez dut aukerarik izan, zeren bilera bukatu da ordu bat eta pikotan, eta ez dut aukerarik izan Julen Arzuagarekin hitz egiteko, bera joan da guri zenean, baina arratsalde honetan jakingo dugula dudarik ez daudet. Ez da erraza izango ez, lau familia politikoak zerbaitetan ados jartzea. Bueno, pentsa, batzuek eta ez dute, ez da ponentzia batean eseri nahi ez, eta nik uste dute horrek erakusten duela zailtasun hori objetiboa dela, nik uste dute ponentzia hori edota bizikidetza eta bakea helburu duten guneak mespretxatzea ez dela inondik ere onargarria. Segurazki ponentzia hori antolatzeko erabili den formatoa, modua eta oinarria ez litzateke guk aukeratu izan genezakeena gure gustoko zerbait egiteko. Inkluso zoru etiko famatu horren gainean eta eratu eginda ponentzia hori eta guk onartzen ez duguna oinarri bezala. Baina posibilitatu egin genuen gure posizioarekin, gure bozkarekin, parlamentuan, ponentzia hori eratu alizatea gure ustez, esan dizuen bezala, bakea helburu daukan gune bat mespretxatzea atalako gure ustez, permititzerik ez dagoen luxu bat. Eta horregatik hain da kritikagarria gure ustez, Alderdi Popularrak eta Sozialistek mantentzen duten jarri. Zer da bakea, zuretzat? Bakea, justiziaren praktika, nire ustez, ez, nagusiki. Batzutan identifikatu egiten da bakea bortxakeria ezarekin, eta bortxakeria eza da bakearen komponente garrantzitsu bat, baina horrek bortxakeria ezak bake izena
merezi ahal izateko justiziaren praktika behar du. Justizia falta da? Bai, nik esango nuke baietz. Euskaldunok ez dugu merezi dugun justizia, ez gara aitortuta sujeto politiko bezala, ez da erabakitzeko eskubidea daukagun nik ere, eta hori eskubide bat da, ez da aukera politiko bat, eskubide bat da, eta beraz eskubideak betetzen ez direnean justizia falta handia dago. Arnaldo Otegiren berririk? Bueno, ba, espektante dagoela, ez, aber zer erabakitzen duen, konstituzionalak, ez uste duelako horrek ezer honik ekarriko dionik, baina bai, nik uste dut ere, Gartzelan egondakoek ulertuko dutela, ba, Gartzelan eskartzen dela estabilidade bat, ez, eta horreka bat bizi izateko, eta beraz horrelako erabakien zain egon behar izateak, bueno, ba, trastokatzen du nahiko bizitza. Baina ongi dago, jarraitzen du oso gertutik gaurkotasun politikoa, segurazki batzuek pentsatzen dutena, baino gehiago, igual izango da ere denbora askoz gehiago daukalako. Baina nik uste dut, bueno, jakin da, oraindik ia bi urte, faltako zaizkiola betetzeko ezarri zioten zigor ez justu hori, bidigabe hori, eta denok buruan izan da Arnaldo Otegik etorkizun laburrean herri honetako politikan jokatuko duen papera garrantzi itzela izango duela. Zer paper izango da? Ba, nik uste dut lidergo paper bat, eta izango balitz herri honen ordezkaritza gorenetik asko zobe. Lehendakari gai, adibidez? Adibidez. Espero dezagun Euskal Herri osoaren lehendakari gai. Datorren astean edo, ez? Bilduko da berriz ere Auzitegi Konstituzionala. Bai, ale ematen du, baina bueno, ez da ezer aurreratzerik zer gertatuko den, zer ez den gertatuko, ez? Azken finean, eremu judizialean hartzen den erabaki bat, baina erabaki hori erabat dago baldintzatuta egoera politikotik eta ematen zaizkien irizpiden aldetik, ez beraz. Berando Barrena, berriz ere hauteskunde garai batera goaz. Bai. Datorren urtean, maiatzean, udal eta foru hauteskundeak izango direlako. Horrek gauzak zaildu egiten ditu? Ez zaildu egingo ditu, adibidez, familia politikoen artean adostasunak. Ez luke zaildu beharko. Nire ustez beharrezkoa da presente edukitzea bi gauza. Bata, hauteskundeak izan, kudeaketa instituzionalean proiektu desberdinak eduki, talkak izatea eta horre guztia, hori guztia normala dela, kako txartean, proiektu desberdinak defendatzen ditugulako, eta baina nik uste dut jakin behar dugula hori eramaten distantzia bat markatuta zera normalizazio prozesuarekin. Osea, normalizazio prozesuak beharko lukeen elkarlana, beharko lukeen elkarrezketan markoen aurrera eramatea eta inkluso indarre bilketa, ba, normalizazio prozesua bera nahi ez dutenen aurrean, hori izan beharko litzateke nahiko konpartimendu estankoa, eta ez utzi interferitzen, zuk esaten zuen bezala, hauteskunde deiak daudela, edo eta diferentziak daudela, ez dakit nongo diputazioan, ez dakit ze gaitan. Nik uste dut Ezker Abertzalea ariketa hori, desberdinketa hori, disekzio hori egiteko gaitasuna badaukala, ez? Baina zoritxarrez ikusten ari gara, beste hainbat zuen aldetik, bueno, ba, zailtasun handiak daudela, zer den herri baten beharra, eta hori da, bakea eta normalizazioa, eta gero besteetan, bueno, ulertzea, ala ez, diputazio batean, gobernu batean, edo bestein bat kontutan, eta hori importantea da. Lau familia politiko elkartzeko, edo adostasun batera iristeko, hauteskundeak traba izango dira, baina adibidez, Jeltzale eta Ezker Abertzalearen arteko harremanen hoztasun horretan ere badu horrek zer ikusia, alegia leia zuzena izatea. Bueno, nik uste dut, eragin handiagoa izan duela ikusita Jeltzaleen posizioa, beraiek nola bizi izan duten hainbat instituziotan izan dugun talka iraunkorra kudeak eta gain nagusi batzuen inguruan. Eta insistitzen dut, Ezker Abertzaleari uste dut ez zaiola hainbeste kostatzen bi eremu horiek desberdintzea, gauza badela bak eta normalizazio prozesua batetik eta horren inguruan denok indarrak eta bildu beharra daukagula, herri ikuspegi batetik, eta gero bestetik naturala dela, naturalak akotxartean, instituzio ezberdinetan talkak egotea azkenean proiektu desberdinak defendatzen ditugulako. Eta EAJ-ak zera joera handiegia dauka, Ezker Abertzalea eskatzeko bere presupuestoen eta bere iritzien horrelako deposizio bat, ez? Bere iritziak bertan bera ustea, ez dakigu ze batasunaren
mesedetan. Ezker abertzaleak ezin du hori egin, ezker abertzaleak ezin dio hori xebera ere eskatu EAJ-ari guztiz herria badela. Hauteskundeak aipatuta, Podemos, beldurri pai? Ez. Nik uste dute Podemosek ordezkatzen duena ezker abertzalekok oso hurbil sentitzeko parada ematen digula, pentsaera politiko aldetik, proiektu sozialari dagokionean, eta nik adibidez gogoratzen dut gure esku dagoren gizakate horretara entzun nuela CH honetako irratian beraien zera bueno atxikimendua eta esan zuten uste dute Pablo Iglesiasek berak esan zuen ez gara independentistak nahiko genuke beraiek ere gurekin egotea espainol guztiekin egotea baino babestuko dugu beraiek erabakitzeko eskubidea daukatela eta noen eretzako deskubrimendu handia izan zen zeren Espainiaren ezkerraren baitan horrelako iritziak entzutea, nik uste dut nobedadea dela eta balio kualitatiboa daukala.